Puntudusen helburua da euskal gizarte digital hobe bat eraikitzea, ez? Eta orduan zentzu horretan, guk daukagun lantresna nagusia Puntudus domeinua bera da. Orduan gure jardunak Puntudus domeinuaren kudeaketa, sustapenean eta zibersegurtasuna eraikitzean datza. .eus domeinuak euskal nortasun digitala irudikatzen du, euskal kultura eta euskal hizkuntza interneten irudikatzen ditu, eta horren zaintzan eta horren kudeaketan egiten dugu guk lana. Horrez gain, euskal ingurune digitala sustatzeko proiektuak ere garatzen ditugu, beti ere nortasun digital hori indartzeko helburuarekin. Guretzat oso garrantzitsua izan da Puntudus domeinuak gizartean izan duen onarpena ikusteak eta ikusgarritasuna, zabalkundea, zen mailatara iritsi den. Eta ez bakarrik Euskal Herrian, baita nazioartean ere, ez? Azkenean Puntudus domeinua interneteko gobernantza forotan mugitzen da, interneteko nazioarteko erabakitzegunetan egoten gara, eta hor ere Puntudus domeinua ezaguna da, gure lana ezaguna da, eta hori garrantzitsua da. Gaur egun Euskararen presentzia digitala 20%an kokatzen du da. Interneten dauden Euskal Herriko webgunen 20%ak badu euskarazko edukiren bat. Ez da datu zoragarri bat, baina bestalde bat dator pixkat kalean euskarak duen erabilera neurketarekin. Guk esaten dugu, berez, euskarak sarean osasun digital ona duela, presentzia digital ona dauka, Puntudus domeinua dauka, eta Puntudus domeinuak ere euskarari presentzia, babesa eta indargune bat ematen dio. Baina hori ez da nahikoa bakarrik esatea euskarak presentzia bat duela eta presentzia hori indartzen ari garela. Guretzat garrantzitsua da baita ere beste aldea indartzea. Erabiltzaileak ere kontziente izatea euskara kontsumitu egin behar dela sarean, euskara erabili egin behar dugula guk ere sarean, ditugun tresna digitalak ere euskaraz erabili behar ditugula, beraz, euskarak osasun ona dauka sarean, dudarik gabe, baina osasun hori hobetzea denon lana da. Puntudusen egiten den barne kudeaketa guztia eta komunikazioa beti euskara du oinarri. Eta kanpora begirako irizpidea ere da komunikazioa euskara hutsez egiten dugula, edo euskara hutsez ez bada 4 hizkuntzatan egiten dugu. Gure lurraldeetako hizkuntza ofizialak eta inglesa. Inglesa oso presente dagoelako baita ere gure jardunean.